Batiztango 81 emakumeek bertako lehenengo kooperatiba sortu daue, eta horren inguruan gehiago edo nondik norakoa jakitzeko aintzan egardoki dauko gurekin, Baltistan Fundazioko kide zara, baina baitxa bertan egon zinerako, ezta? Kaixo. Kaixo, Aintzanek. Konta edaz, hasiko gara pixkat ezta, testu ingurua jartzen, nola sortzen da, edo nondik datorren ideia, edo, emakumeek zelan sortu dauen kooperatiba hau? Bueno, a ber, oindala 3 urte, apurtxo bat guk Felix Inurrategi mendizalia laguna geuken, eta beti ninguen apurtxo bat esaten, bere izenean zer ingo da, ez da munduaren beste puntan, 9.000 kilometrotara dauen juse bailara hartan, ez da. Eta horri bueltaka eta bueltaka joanitzen egun batean etxera, eta afaltzen gauzela semiei eta gizonari esan altzen jota da. Torren urtean joango bagina, oporrak pasauaz, Baltistan Fundazioaren bueltan aura esautu eta zerbait eitxera, eta nire sorpresarako 18 urteko semien erantzuna izan zen, borobila, bai ama bai. Zein dan kontua, bakotxak zeregin bat eruaten gendu, ez? Nire seme bixak ibiliko ziren herri-zerri bailarako herri desberdinetan irakasliekin, goizero, bakoitza pasatzen gendun eguna leku batean. Eta nire semeak arduratu ziren gehien bat, hango irakasliekin, inglesa, sare sozialak, ikatien, bueltan, apurtxoa laguntzen. Nire gizona berriz, egon zan, han Felix Baltistan Fundazioko arduradunekin baia, kooperatiba, apurtxo bat, esperientzia zein izan ziteken eta animatzen, ia emakumeak zerbaitera animatuko ziren. Eta nire zeregina, printzipioz izan biazan, jaboia egiten erakutzi, josten, ikasten, hasitza eusen, baina horren bueltan ibiltzia. Baina joan baino sei egun lehen hau, Alberto Inurrategi komentau zuztan, hango emakumeak kapazak izango bazien artilezko txanuak iteko, ternua preste ongo litzakela, hemen gero komerzializatzeko. Nik ez nauken ideipez, ikasi nauen urtebetez josten, baina ez nauken ideik puntua nola itxen dan, gantxillo bat nola hartzen dan, baina gabari ordu batzuk kendu eta tutorialetan ikasi nauen 2-3 puntu diferente itxen. Eta horrekin, motxilan, gantxiluak, horratzak, artile batzuk karga, olako tramankulu borobil batzu txinuetan erositza, eta abiatu nintzen matxulora nire bizeme eta gizonakin batera. Eta horren harira, sortzen da gaur egun aurrera erundabien kooperatiba hau, ez da? Kooperatiba horrek, helburu bat baino gehiago ekingo da, suposatzen dut. Baitu, nik esango nauke, Riktxan deitzen den kooperatiba hau, dala mugarri bat. Mugarri bat, esan daigun, emakumeen ekintzailetzari dagokionez. Lehengo aldia da, emakumeak eurak bakarri gizonezko barik tartian, juse bailarako 8 herrietako 80 emakumek sortu dabe kooperatiba hau. Eurak sortu, eurak kudeatu, eurak helarazi dozkue 3.300 txano. Orduen, nik uste dut, emakume hauei aukera berri bat emuten dotziela, baina gainera esango nauke, ez dala bakarrik onura ekonomikoak dauken proiektu bat. Zergaitik, emakume gisa garatzeko aukera ematen dotzielako proiektu honek. Emakume moduan individualki eta emakume moduen, talde moduen, garapen pertsonalian lagunduko dutzie, baita profesionalian, ze diru apurtxoak pentsagura dut helduko jakiela. Autoestimuan be, aurrerakada bada, horretan formatu biharra dau, ezta? Eta nik uste dut, batez be, lagundu behar dutziela, eurak argi daukate nor badirelaan, baina bere euren gizartiak ez da igual horrelakorik ikusten. Orduan, balixa dutzia, nik uste dut, ikusgai bihurtzen, emakumea bera ahalduntzen. Erakusten gu ere bagara norbait herri eta bailara honetan. Zen nik uste dut, trabarik handixenak emakume honei daukie, hain justu be, etxetik hasitza. Emakumea ez da, iaia ez zerran, iaia ez zer. Eurak di arduratzen dienak familiakin.
nagusien, guraso eta aitonamonen zaintzarekin, umien zaintzarekin, baina etxetik kanpoko lan guztia nekazal herri bat izanik, beraiek arduratzen die. Eta emakume horiek etortzen ziren goizero, 10:00-tik ordu batak ingurura arte, fundazioak beraientzat prestatuta dauken vocational centerrero lekuetara, ezta? Osea, lokaletara. Eta egisa da, han, nik uste dut, nahiz eta lanez lepo egon, esan euren tartetxua. Euren tartetxua, ze goizetan, hemen argazkixan ikusten dugun moduan, ez da hor, bai da momentu batean, ere zenarra eta xaukat gurekin egot esan mutila, eguneko sarrera itxezaben, zenik kotxez eramaten induten herri batera edo bestera, eta emakumeak egotezin tapauta eta isilik. Hau desagertzen ziren minutuan, momentuan, hankia atara orduko, han ja pañeluak fuera, kriston algara, eta esaten lan pila badaukie, baina desde luego, eure momentu txua bada, eta momentu txoietatik, eta hortik ikustia 2 urte berandu hau. Hemen ditugula, pandemia bete-betian, hemen dauzela txanuak, ez bakarrik Euskal Herrixan, Espainian, Austria, Suiza eta Alemaniak erosi ditu batez be, uste dut, kriston, pentsau gura dut, kriston laguntza izan daitxekela beraien dako. Eta zeuretako, haintzani, suposatzen dut, ideia honekin ez zinela fan, zuara fan zinen nian, baina proiektu honetan parte hartzea zuretako posgarri izango da, ez? Hombre, bai, ni ez dakit oso konstiente izan garen, ez da? Ze, izan zen apurtxo bat, bale, ternua pres legoke, baldin eta kalidadezko zerbait egiten badaue. Lelena ni neu, ez nauena oso ondo kontrolatzen, baina ezke hain di askarrak, hain daukie gogua zerbait, egin eta zerbait norbait izateko badie, baina hain gutxi etxita dauz, esatuzu, horretan apurtxo bat jarri badu, ongietorri esan dadila, ez? Txano hauek, riktzan, maite dugun hori edo adierazten dau baltieraz. 2 modelo bakarri dauz kolore diferentetan oraingoz, baina nik uste dut txano hauek, gu hotzetik babesteko baino berotasun gehiago ematen dabela. Bakoitzak ikusten dozuen moduan, my name is Nahida, my name is Bahul, my name is Fatima, emakume bakoitzaren izenarekin dator eta base txapelko puru zazezen baki eruaten dabeen. Eta nik uste dut honek emuten dabela kriston berotasuna hango emakumiekin dako indarrei. Eta batez be, hango senar, aita, anai, semiei erakusteko modu bada gu bagara nor, bailara haube, etxe bakoitza, herri bakoitza eta bailara aurrera ateratzeko eta garatzen laguntzeko, ez? Uste dut hori adierazten da biela txano hau.